Bueno, jarraituko dugu orain mahai inguruarekin, pixka bat jasotzen orain Germanek, bueno, Germanekin eztabaidatu duguna, ez? Azkenean nola instituzio batetik albidatzen da parte hartzea bai herritarrekin, bai publiko ezberdinekin, ez? Eta horretarako ditugu hemen gure mahai inguruan Aitzol Batiz, bera izango da dinamizatzailea. Bera kulture eraldaketako zuzendari nagusia da, eta Aizilan eko koordinatzaile nagusia. Bere alboan daukagu Ainara Gurrutxaga, Deiabu elkarte artistiko zuzendaria. Eta aktorea, dramagilea eta pedagoga. Bere alboan daukagu Aitor Bengoetxea, bera Azpeitiko kulturaz kooperatibako proiektuaren arduraduna da, eta Azpeitiko kultura mailaren teknikaria da, eta dinamoa sormen gunearen dinamizatzailea da. Eta azkenik gurekin dakagu Oskea Ugarte, bera da Ugarte Zentro Arte Garaikideko zentroaren zuzendaria, Nafarrotik dator. Beraz, ongiterria guztiak eta, hasiko gara. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Printzipioz, zuekin partekatu nuen pixkat hausnarketa pare bat. Hasiera baten, mahai inguru hau gutaz gain zuekin partekatzea ere ondo legoke, beraz zuek ere hitza hartu nahi duzuenean hartzazue, eta izan zazue askatasun hori eskualtzatzeko, eta edo bitartean hitz egiteko, edo sartzeko edo irtetzeko. Nik igual hasteko lehenengo hausnarketa igual mahai inguru honen izenburuaren inguruan jarriko nuke, ezta? Erakunde kulturalean edo kulturaletatik edo kulturalekin parte hartzea, gauzatzea posible ote den, esaten du izenburu honek, ez? Eta igual kontzeptuetara joanez, zer da parte hartzea? Zer nola ulertzen dugun instituzio desberdinetatik, hemen aniztasun handia dago mahai inguruan dauden pertsonen inguruan, eta igual hori litzateke lehenengo hausnarketa, ez? Zer esan nahi ematen diogu toki bakoitzean partaidetza edo parte hartze kontzeptuari, nola eramaten dugu hori gure praktika eta egunerokotasunera, eta honez gain edo honekin batera pertsonak erdigunean jartze hori zer da? Zer da, nola egiten dugu edo nola ulertzen dugu, ez, gutako bakoitzak gure eguneroko praktiketan. Hirurogei bideratzen dizuedan galdera. Hori sortziko txikian. Lehenik eta behin eskertu, gure parte hartzea hemen, eta gonbita gogoeta egitera kontu hauen inguruan. Eta, Germanek eta oso ondo aipatu duenez lehenago, gai oso konplexuak dira, geruza askokoak, eta guk ere eragile bezala, nire kasuan, guzti horiek bizitzen ditugu egunero, ez? Orduan galdera hori, zer da parte hartzea? Kuestio hauetan oso pentsatzen dut doktorego tesiak eta egongo diela kontu honekin, ez? Pentsatzen dut oso askorako ematen duen gai badela, baina niri sortu bizkit grafikoak, eskemak, hitzak, oso kaotiko bat diatzen nire blokean, eta orduan saiatuko naiz orain pixkat erantzuten, edo behintzat nire ikuspuntua ematen. Orduan batetik parte hartzea, nahi iruditzen zait, parte hartzea baino lehen, hausnarketa bat egin behar dela,
edo ikusi behar dela guztiz kondizionatuta dagoen parte hartze bat izango dela beti. Ez dela inoiz izango askea guztiz, ez? Kondizioak datoz gizarte mota, bizigaren gizarte motatik, kapitalista, patriarkala, kondizionamenduak datoz ekonomikoak, datoz espazialak, eta bar, eta bar, eta bar. Kondizionamendu horien barruan gainera, joko arauak nonbait eraikitzen dira gehiago, batez ere agian instituzioetatik gehiago, baliabide material gehiago dagoelako bertan, eta bar, bueno, gogo eta luzea. Orduan esan nahi dut parte hartze hori beti oso kondizionatuta dagola. Esateagatik adibidez ez, gure oin hainbat prozesu parte hartzaile edo jarri izan dira abian baita ere gobernantza berrietatik, eta bar, eta horietako askotan parte hartu bet herritar bezala, sortzaile bezala, eta, bueno, kuestioan jartzen, nola hartzen den parte horretan ere, esan dezaket, askotan topatu galagu ez dakit zuek eta bar, postitaren kulturarekin, ez? Orduan, nila iristen naizenean parte hartze prozesu bat planteatzen denan instituzioetatik eta ikusten ditudanean postitak, bueno, latza da, ez? Esan nahi dut, askotan ere parte hartzea bera, bueno, mamitsua delako politikoki ondoren erabiltzeko, eta bar, ezta? Beraz, 2 ordu postitetan jartzen ditugu bakoitzak 4 iritzi, 4 norabide, eta orduan ja bermatzen da herritarren parte hartzea edo kultur sektore baten parte hartzea prozesu hortan, bueno. Orduan hori, kondizioak pixka eta aipatzen arenez ikusten ditudala gaur egungo jardunean gertatzen direnak, ez? Eta gero, ja bukatzeko eta usteko beste hitz egiten denboraz dakagulako asko gustatu zai baita ere Germanek aipatu duen espazioena, ez? Parte hartzea, nola, nondik egiten da parte hartzea? Linea batean esango nuke, oraingoz egiten dena da, bozka emanaz, hitz bat jarrita postit batean, edo asamblea batetan parte hartuz, baina ze gertatzen da gorputzekin eta espazioekin. Ze gertatzen da, nire parte hartzea, nire gorputza nonbait kokatzea, hortan badatza, ez? Horra adibidez kriston uste dut txunea dagola, edo gogo eta gutxi espazioa publikoak nola gestionatzen diren, edo zein irikiak diren parte hartze hortarako, edo zenbateko kondizionamendua daukaten, ez? Beraz, hori da, hori oraingoz. Bueno, gaurko parte hartzea ordenan izango da. Beraz, bueno, ez dakit, aitzolak irikitu horre meloi desente, nik uste galdera gehiago sortuko direla, edo agian gako batzuk topatzen baditu guzta gutxi. Nik beste bat botako dut parte hartzea, baina oraingo parte izatea. Zer denez? Parte hartzetik parte izatera edo. Esan duzun bezala, hori postiten kultura horretan edo sarritan oso ariketa nagia edo justukoa den horretatik nik uste haratago goazela joan behar dugula gutxienik. Gure kasuan azpeitian, azken urteotan edo hamarkaden eman den kultur dinamika berri baten baitan, gure kasuan egitura bertatik dator da. Hau da, ez dago instituzioa zeina egituratua dagoen eta hori monstro baden, eta horrekin planteatzen den horrelako parte hartzearik eta baizik eta kasu honetan bai kultur maila eta bai kooperatiba bera, sorrera horretan egitura bera da parte hartzailea, bai ditu foro desberdinak, bai langileen foru soziala, ez dakiz zer, halako egitura nahiko horizontalak eta parte hartzaileak, eta hortik eraiki dugu. Beraz, hor ere, non kokatzen garen, nondik egiten dugun, oso desberdinak daude. Kasu desberdinak daude, ez dakit nahiko lainoan aritu behar dugun edo zenbat laino nahi den geistea kasu desberdinetara edo praktika desberdinetara. Gero bai gure kasuan, ondoren kultur dinamika honek, kasuan administrazioekiko, izan ditu harreman desberdinak, eta hor eman dira eta ematen dira batik bat, gure kasuan udalarekin, kultur kudeak eta eredu desberdinak, bai? Asko zirekiagoak, herriaren baliabideak
publikoak, herriarenak direnak herrira gerturatzen, eta gu gaude hor bitarte batean bezala, garbi izan da, udaleko kultur bulegotik, beste egitura batzuetara baliabideak bideratu eta geu kudeatzen, ez? Baliabideetaz aparte, kooperatiba bera jartzen dituna noski. Beraz, ez dakit norantza joan, posible den, bai, posible baina, zuk esan duzun baldintza kasuko, lehen aipatu dena Germanek ere, kokatua edo situatua izan behar du noski, bestela ez dut ulertzen modurik, ez dago kopiatu eta pegatu zera formularik, gertutasun hori sarri edo beti harremanetatik eraiki behar dena, eta hor formula magikorik ere ez, harreman bakoitza desberdina delako, eta hori delako hor kapitala edo hor mugitzen delako dena, harremanetatik eraikitze horretan, ez? Eta eskalak ere hori asko esan nahi duela. Gu batik bat herri bat, 15.000 biztanleko herri batetik gatoz, 30.000 eskualdean, eta hor mugitzen gara, gero hortik gaindi bai noski, aldundiak, jaurlaritzak, mugaz bestaldeko beste zenbait proiektu, eta baina, esan dezagun gure lapikoa hori da. Orduan, hor gertutasun horretatik egiten du, eta horretarako hasi behar zara zeure ingurua ezagutzetik, lantaldea, ez dakit. Orduan, luzat gero agian sartuko gara beste kontu batzuetan. Momentuan hor usten dut. Bueno, nire kasuan, komentatu nizuna Itzol, eskerrik asko, denek, eta behin, eskerrik asko denei, entzulei, gonbidapenagatik, maikidei, eta komentatu nizun aurkezpen hori egitea hobea zen, edo ez, nondik natorren, Uharte Zentroa zer den, ze uste dute Uharte Zentroaren edo berezkotasunagatik, baditugula hor bi gai, parte hartzearekin bata herria berarekin, Uharte Zentroa, Uharte herria oso txikia da, orain 7.000 biztanle ditu, baino eraiki zenean 4.000, eta herriak behar zuena etzen arte zentro bat. Behar zuena zen kulturetxe txiki bat, neurrira egina, edo institutu bat, edo osasun zentroa, eta eraiki zieten 6.000 metroko arte zentro izugarria. Orduan, lehenengo inaugurazioa egin zenean, utxik inauguratu zela, oso sintomatikoa hau ere, zer inauguratzen ari gara. Inaugurazioaren egunean aurrean herri osoak manifestaldi bat antolatu zuen. Pentsa, zelana daukagun hor Uharte Zentroa eta herriko jendearekin, harremanak nahi izatekotan, hasieran ez zuten nahi. Gaur egun saiatzen ari gara, posible bada, nik uste dut baietz, gakoa hor dago, ez parte hartzea, ez parte izatea. Gu ari gara orain, lehen 6 urtetan egon gara ezakitakizuen 2006-tik ona, egon gara 4 pertsona zuzendaritza ekiten modu kolektiboan, horrek ere esan nahi du, lanerako modu kolektibo horiek ere eta parte hartzaile diren horiek eta horizontalak diren horiek saiatu garela instituzioan sartzen, erakundean sartzen. Ordutik erakusketa zentro bat zena ekoizpen zentro batean bihurtu dugu. Eta horretaz gain saiatu gara baita kultur kudeak eta laborategi bat zena, komunitate osora zabaltzen. Praktika kolektibo horiek komunitate osora zabaltzen, komunitateak ja erabiltzen zituen barkatu. Baina erakundera eta erakundeak dituen harremanetan islatzen. Ideia asko ditut buruan, zakit asko bota ditut, igual horrekin aurrera egin dezakegu. Bale. Orokortasunetik igual joango gara konkretatzen orduan. Gertatzen ari da, gai honek daukala kristolako sakontasuna, eta sakontasun hau dela nolabait kultur eraldaketa baten parte potente bat, ezta? Orain arte gu denok uste dut kultur eragileak garela edo kultur langileak erabatean edo bestean, eta orain arte kultura etorri da nolabait instituzioetatik
oso polito enpaketatuta eta beste aldea hor geratzen zen, ez? Publikoa edo geratzen zen hor hartzaile moduan edo konsumitzaile moduan, eta hor nolabaiteko eraldaketa oso potente bat da horri buelta ematea, eta hor ez bakarrik konsumitzaile bezala, baizik eta kate osoaren barruan parte hartze hori sustatzea eta nola sustatu, ezta? Orduan, karo, errealidade desberdinak dituzu zuek egunerokotasun horretan, eta esango nizueke edo galdetuko nizueke, eraldaketa hori, igual zuek azpeitian hori jaiotzatik bertatik daukazuen zerbaita, ez? Zuen izaeran bertan, baina kristolako erronka bat da kultur eragile guztiontzat eta erakundentzat baita, konsumo horri aurre egitea edo kultur konsumismo horri aurre egitea eta jendea parte izatera gonbidatzea beste era batzuetan, ezta? Hori nola ikusten duzu edo nola egiten ari zarete edo bide hori nola ikusten duzu zuen egunerokotasunean edo zuen esperientziatik edo zuen praktiketan? Bai, hasieran agian zaila zen eta nik gutxi gorara markada batean kokatu kontua, lehenagotik egon zen beste markada bat hori landu zena pixka saretzen eta abar, baina gero ja, azken markada batean egituratu gara eta bai, kooperatiba sortu eta hasieran espazio bat, San Agustin kulturgunea kudeatzetik, pasa gara ondoren Soriaso Antzokia eta orain Dinamoa sormengunea, orduan egun 3 eraikin, 3 azpiegituran nagusi edo kudeatzen ditugu. Bilakara hori ikustearen 5 pertsona izatetik orain 25 gara lantaldean. Kokatzaren dira datu batzuk, imaginatzaren hor badagoela herri batean, zein hau gertatzen dela. Eta 1,5 milioi aurrekontua dugu, 180 batean autofinantziatua, bai? Horrek bermatzen digu, autofinantziazioa autonomia puntu handi bat ematen digu. Eta gure horreken artean saiatzen gara autonomia hori eta elkarlanen artean hor topatzen gure bidea. Eta, hori, aipatzen dut pixkat kokatzearen. Hor nola egin dugun bide hori, gu ditugun ia proiektu, jarduera, programazio, eskaintza edo kultura eskaintza horretan, ia dena partekatua da, edo ia dena, hau da, badaude erabakiguneak itxiagoa direnak, baina normalki badago etengabe ematen den partekatze prozesu bat edo. Eta bilakara horretan ere, beti proiektu bakoitza eman dugun, da, parte hartze prozesu eternala, amaitzen ez dena, bezala. Orduan, baditugu, nahiko artikulatuta modu desberdinak, foro desberdinak, bai programaziorako, bai proiektutarako, bai esan dezagun foru nahiko egituratuak, baina aldi berean egiteko moduak egunero, hau da, jarrera edo nondik egiten duzun, edo egiteko modu horiek aldatzen duten ikuste egunerokoa dela. Hau da, kalean zoazenetik, dei bat hartzetik, gerturatzetik, kafe hartzetik, ez dakit nola zan. Hor egozten dela. Eta sarri nik uste gertatzen zaigula ere egitura diot orokorrean, berrintzait publikoa den, pribatu, administrazioa, kooperatiba, berrintzait nola ditu. Egituretatik herriaren ganako, zain gaude, ez dira etortzen, edo ze tekla ikutuko dugu beraiek erakartzeko, edo ez dakit oso norabidea oso zera dela, ez? Ateak ireki da zain egoteko moduko ez dakit zerbait. Beti daude reklamoak, edo programaziotik, edo ez dakit ze festa montatuko dugu, edo ez dakit zer. Baina ez da sarri, hau da, guk zer egitura bera mugitzen alda, auzora, jeisten alda bere hormigoizko kutxarretatik, erosten aldu herriko dendan, ez dakit nola zen. Orduan, sarri dira oso politika, oso egiteko modu zurrunak eta zerak, manualekoak, baina azken finean da zure lekuan bizitzea eta
Eta horregatik gu adibidez, guri ere dinamoaren kasuan bai inposatu zuten hormigoizko bitxo handi bat hor, etzen ziurrenik behartzena, eta desenkanto handi bat egon zen, eta hutsik egon zen metro karatu pila bat urteetan eta bar, eta gainera apur bat fizikoki edo arkitektonikoki ere auzoari nahiko bizkarra eman da edo, ez? Eta oso esanguratsua zen. Eta lehenengo gauza egin genuna zen, auzotaren gana joan, nola ikusten zuten, nola bizi zuten, zuzenean giltzak eman, baina giltzak eman. Keinu asko dira egunerokotasunean, gerturaketa hori egiteko eman behar dinak, baina da egiteko modu, ez dakit nola esan. Guk oso barnean daramagu bai lantaldean, bai denetan, badaudela iritzia emateko moduak, edo zuk zeure proiektu batekin tiratzen baduzu aurrera, baldin badago energia eta bar irtengo da. Ez dakit nola esan. Nahiko modu kaotikoa da batzuetan, edo badirudi, baina hori da, indarra eta hor baldin badago, eta energia hor baldin badago, horri eman, lehentasuna ez dakit nola esan. Sarritan jartzen ditugulako oso goitik zerak, ez? Bai, proiektua, programak ez dakiz zer, eta gure ustez dena hor kuadrikulatzen dugu, kudaketa plan batean, baina gero, da balioa ere zer ematen zaion. Ez den horren kuantitatiboa eta kualitatiboa den, emaitzak nola big data hori eta guzti hori nola ze irakurketa egiten dugun. Orduan, nik uste asko desmontatu behar dela, lehenengo horra iriste arte. Ez dakit nola esan, ez da programa bat, bai, izan dezakezu lantalde bat, oso ondo, eta guzti hori, baina asko desmontatu behar da egitura bera, oso soiletik lurretik joatea. Ez dakit nola esan, eta negar asko egin, eta... Oso ondo esaten ari zara. Ez que oso soila da, oso argi. Da harremana, da hartu eman. Euskeraz hitz oso polita dugu harremana, hori da. Harremana hartu eta eman. Bi zentzutan. Eta hor eraikitzen dena da. Orduan, hori kooperatiban egin dugu modu desberdinetan, baina hori, parte hartze prozesu infinitua bezala. Eta gauzak sarri ez itxitzat emanda, eta aukerak sortu, eta entzun, eta deseraiki, eta barkamena eskatu, eta ez dakit zer, eta harremanetan bezala, nik uste, ez dakit, barkatu korapilatzen naiz. Guztiz ados eta eskartzen da baita hori entzutea eta sensibilidade horiek behintzat forma hartu dezaketela nunbait jakiteak, edo behintzat bete konplexutasun guztiekin ez. Nire kasuan adibidez, igual nola aurkeztu dezuten pixkat zuen burua, ni nire burua gehiago ekintzailetzan kokatzen dut, kultur ekintzailetzan, antzerki konpainia bateko zuzendaria naiz, baina agian nire jatorria gatik horere eta izeneko herri batean jaio naizelako, oso politikoki eta sozialki bete implikazio handia izan duen herria izan da, eta horren alaba naiz. Orduan, inoiz ez zait bururatu kultura gizartetik, politikatik banandu da zegoen zerbait zenik, naturalki sortu da, ez? Hor historikoki, kontestu historikoa, instituzioa etxaia zen garai batetik. Honekin esan nahi dut, mesfidantza handi batetik gatoz instituzioekiko, ekintzailetzatik, eta oraindik horrek pisu handia dauka, ez? Orduan, deseraiketa hori, horregatik pentsatzen denik ere, ezinbestekoa dela, ze dauden, oraindik gelditzen dien harri horiekin ezin da, deseraiki eta beste forma batzuk pentsatu, ez? Orduan, era berean, gure kasuan, ekintzailetzatik, Mikel Azulo Kultur Elkartean urte asko horeretan, herrigintza ditzen zaiona, kultur ikuspegi batetik, ez? Egia da gero puntu batean, zuk herritar bezala ere, nahi badezu eragin handiago bat, bazen jartzea praktikoki, gure kasuan antzerki eskola bat planteatu, edo sormen programa bat zehatza, edo jaialdi bat, ez dena jaialdi antolatzen dugu baita ere, kolektibo ezberdinen, karo, zuk hor ja behar dezu, babes bat, esan nahi, behar dezu azpiegitura bat, behar dezu ekonomia bat, eta hor, bai edo bai, gerturatzen ze instituziora. Bai, gainera, sinestuta instituzioa publikoa direla eta denon lekua direla. Hori izan da gure prozesua pixka bat, eta azken 2 urtetan gonbidatu zitzaigun Lekuona fabrikaren gidaritza
taldean parte hartzera. Abentura berri bat, esan nahi dut ekintzailetzatik, orduan, deserek eta hortan adibidez guk ikusi ditugun galetzen diatenean jendeak, ze moduz Lekona fabrikaren gidaritzan, ez? Hor ja da, instituzioan sartu zeate, abertze, komplikatua, eta nik pixka bat gauza oso sentzillotan, aipatzen den bezala askotan harremanei buruzko kontua dela, eta adibidez ekintzailetzatik edo herritar xume naizen neurrian ere, ikusten ditu zailtasun terminoetan, hiztegi zailtasunak. Gu pasa ditugu 2 urte, ulertu nahian terminoak, hitz egiteko forma, guztiz ezberdina da kalean erabiltzen dena, ekintzailetzan hitz egiten dena guk 1000 asambleen ditugu baita ere kultura antolakuntzan, eta instituzioetan ez da horrela hitz egiten. Ez dira gauzak hain zuzen esaten, buelta asko ematen dira, eta beste, eta eskema asko gartzen dira, teorizatzen da, eta hor galdu itentzea. Orduan, hori zailtasun bada, eta guk adibidez, 2 urte daramagu zailtasun hori gainditu nahian, benetan ulertu nahian, eta gero, eduki behar da ere bai, bastante frustrazioa kudeatzeko tresnak, ez dakit nola esan. Valeriana, esan nahi honetan, zeren instituzioak beste tempo batzu ditu. Eta nik uste instituzioetan lan egiten duen jendea berak ere absorbituta egoten zeatela askotan, zer esan nahi eta absorbituta zuen errealidadea hori da duela urte askotatik. Baina kanpotik doan norbaitek, benetan dela harrigarria, esatea, egingo dugu, esan nahi, ekintzailetzan da, jaialdi bat, 2 batetan deitu honei, pum. Karo, instituzioan da, bai, 2024an, izan daiteke, bai, hemen martxorako orduan, klaro, esan nahi, tempo dinamikak organikoagoak ditu gizakiak, gorputzek daukaten bezala, horretik ez denon bizitza ez da kabitzen estel batean. Eta horrekin zailtasun handia gertatzen dira, orduan, ez dakitzintzen galdera eta ezarre, baina bakarrik esan baita ere, badagoela horre desera ikitze hortan, askotan entortzen zein niri irudi bat piramidearen, eta askotan harritu ditena, ez niri, nola gaurko gizartean gestioak hartzen du nolako parte erraldoi bat piramide iraulia bazen bezala, ez? Bazen jartzea politikoak, instituzioak, kulturkudeatzaileak, la de Dios, ez? Hor dago, lanpostuak hor daude, dirua hor dago, eta askotan kultur sortzaileak gaude piramidearen punta azpiko hortan, baina, claro, piramidea sostengatzen eraberean, abertze letxe ezingo dugun, sortzailerik gabe. Baina, paradogikoa iruditu zait beti oso marrazki hori, ez? Eta, desedeik eta hortan, figura horri ere bira emango nioke gustora. Buelta eman dezaiogun bai, ados nago. Nik uste dut, buruan neukan guztia, azaldu duzuela, baina, saiatuko naiz baita uhartetik zerbaitek hartzen, ez? Hasi ginen postitekin uharten, baita, 2006an. Eta, komunitate artistikoarekin bilera, potolo bat egiten, ez? Uharteko biztanleak gure bizilagunak dira, baina gero baita komunitate artistikoarekin lan egiten dugu, hortaz, gure beste publiko multzo bat da, ez? Edo publiko multzo garrantzitsuenetarikoa. Orduan, bilera potolo bat egin genuen, laurok komunitate artistikotik gentozen, bai, eta postit pilo bat jarri genituen, eta idatzi genituen, eta jendeak horreman zuen, bazuen guztia. Baina, prozesu parte hartzaile hauek goian dauden bezala, gero bera datoz, ez? Eta formula ezberdinak frogatu ditugu, eta azkenik, beste herramienta bat sortu dugu. Deitzen diogu, postontzi irekia, deitzen diogu, eta modu kolektiboan erabakitzen den deialdi bat da, ez? Aurkeztu direnak parte hartzen dute erabakian, ez? Ze proiektu aterako den. Baina uste dut hauek, tresna txikiak izan daitezkela. Baina berez, berez nik uste dute Aitorrek esaten duena dela, ez? Egunerokotasunean dauden gauza horietan eman daiteke denok parte izatea, ez? Komunitate horren parte izatea, piezak izatea. Eta ez hierarkia horiek
deseraikitzeko modu bat izan daitekela. Lehengo egunean adibidez eztabaidan ginen, proposatu ziguten telefonoak eramaten digun enpresak proposatu zigun kribado bat egitea, deiak sartzen direnean. Orduan, norekin hitz egin nahi duzu? Administrazioarekin, eta batean denek esan genuen. Ez, mesedez, ez dezagun hori egin, Baina, hasieran, sartu ginen dinamikan, Kanpotik datorkizuna hori da, dena automatizatu, justo alertagun behar garela uste dut, hori guztia ezabatzeko edo kortafuegos edo holako zerbait lan hori egiteko, komunitatea babesteko, elkar harremanak babesteko, gure artean sortu daitezken dinamika eta ezagutza berri horiek babesteko, nolabait. Azkenean barkatu, baina kuriosoa da nola ematen duen, ni batzutan esaten dut, instituzioak ematen du zerbait zurruna, itxia, ezakize, eta herrigintzak ematen du, edo kulturgintzak ematen du likidoagoa, eta atzo pentsatzen esaten batzutan alderantziz da, gehienetan. De hecho, politikoak badatoz badoaz. Teknikariak beste oposizioak dituzte eta beste lanpostua dituzte. Esan nahi dut, eta askotan, herrigintza edo kulturgintzako jendea da, esan nahi dut, komunidadeak edo herritarrak dira bertan daudenak. Esan nahi dut, gu daramagu 25 urte gure lanean, eta hortik pasadia, eredu ezberdinak, teknikari ezberdinak, politiko ezberdinak, eta azkenean, diozuen harreman horiek saretze hori herrian, berdina da, aldatzen dena da. Orduan, nire burua izaten nion, ea ez den alderantziz, esan nahi, iragazkorra dena politika da, iragazkorra dena gehiago da, ereduak eta bar, baina ez dena iragazkorra eta benetan funtsa dena da, bertan bizi den komunidade eta herritarrak, ez? Bai, justo hori gainerak bidean pentsatzen entorren horretan, oso garrantzitsua dela, erakundeak, kualitate hori izatea, guregan gertatzen dena eragitea, garrantzitsua da, baina are garrantzitsuagoa mugimenduak egotea, gizartean eta gizarte antolaketa egotea, hori bai garrantzitsua dela eta hori beharrezkoa dela, bai, orduan nik pentsatu dena da, erakunde bezala hori existitzea albidetu behar dudala. Ez niregan gertatzea, baizik eta babestea, hori gertatzen jarraitzea. Nik uste hori dela beste kako bat, pixkat germen hori, edo mugitzen den hori, edo mugimendu hori egotea bera, edo horretarako zuk alduzuna jartzea, edo baliabideak, edo besterik gabe empatia bat izan, edo hori gertarazteko zure keinutxoak egin, hori oso garrantzitsua da, bestela gero ez dago, ez harremanik ez. Eta sarritan hori uste du gurean gertatu behar dugula eta gure etxea jarri behar dugula alik eta ondoen hor beraiek etortzen direnerako edo, lehenagotik agian gertatu behar du jende horren nahiak piztea, konexioak egotea, ez dakit. Eta sarri nik uste dut, ez dakit zuei iruditzen zaizuen agian oso ez naturala edo artifiziala izan daiteke, baina gauza horiek ere provokatu daitezke batzuetan, mugimendu horiek edo aldaketa horiek edo, hau da, instituzioak ere eragin dezake herrian edo kultur komunitatean, ideiak botatzen, proposatzen, gauzak aktibatzen edo zuzenan bertan jartzen lanean edo ez dakit hori ere ze garrantzitsua da mugimendu hori egotea, batzuetan somatzen duzulako. Hemen beste zerbaitekin, beste osagai batekin, mugitu daiteke kontua, ez? Eta gu horretan ere sarri saiatu izan gara, noski hori detektatzeko ere gerturatu behar duzu, jakin behar duzu. Begira, gu justu pasaien astean, kasu praktikoak, pasaien astean ireki genuen soinuaren eremua, dinamoaren baitan, eremu berri bat, espazio eta baliabide berri batzuk, eta eta, hori egiten duzu ate irekiak, bisitak, ez dakiz zer, batoz, eta oso gauza simpleak dira, baina badaude gazte batzuk, ez direna agian ausartzen zugana etortzen, zu joan behar zara gaztelekura edo ez dakin orain lokaletara, horrelako industria zona batean, lokalera jun, hostial batean, bere egin amaitzen duzu, garbi izan da erdi mozkortuta edo gehiago, zer mugitzen dien, musikarekiko zera dituzten eta bar, egiten dituztelako beraien pintxadak, beraien mobidak hortik eta bar,
Eta hortik sortu zaigu horrelako lan hildo bat, edo ez dakit nolazan, harreman bat, ez? Eta ja, azte zaizkizu hor WhatsApp ez daizu, posible dago espazio horiek erabiltzeaz ez dakit zer, baina adin txikikoa dira batzuek, ez dakit zer, horre egin behar duzu beste lanketa bat, adin txikiko horiekin nola jokatu, gurasoak, ez dakit zer. Eta guztia soinu edo musika egiteko, ez? Eta hori, orain ditugu gazte batzuk, ate joka, gainera, ja nahi dute, oza, ja. Baina ekipamendu batek iritsi behar du datorren astean agian ez dakiz, baina nahi dugu, eta ez dugu instrumenturik, edo ez dugu ez dakiz amplirik, edo eta, venga, gutziko, lortuko ditugu ez dakiz zer. Piskata, eragite horietan ere, adi egotea gertu, eta batzutan dira, beste aurrekontu aldetik eta baliabide aldetik joaten zaizkigu beste gauza asko potoloagoak. Eta batzutan da ere artikulatzea, edo esatea lasaiz, ez dakit zer, ez dakit, oso gauza txikiak ez, baina horlaxe, Wallapoppetik erosi ditugu bi amplizar, esaten du, garbi, Wallapoppetik erosi ditugu nik bateria jotzen nuen aspaldi, nire bateria utzi dio gazte bati, eta hasira zarata egiten, baina gerturatu dira, 25 gazte, jada ez, zer hortan. Eta ez dakit, batzutan dira horrelako kontu soilagoak edo zaila da gero hori, gaur nondik bideratzen dut, baimenak, aurrekontuak, eta ez dakit zer. Hor dago, burokraziaren horretarako gaude hori, horiek malgutzeko eta gauza horiek lehuntzeko, ez? Azkenean, nik uste dut asko dagoela desioaren ideia, ez? Esan nahi dut, bizitzak desioak mugitzen du, ez? Pentsatzen dut, eta ametsak eta utopiak eta bakoitzak. Eragin daiteke desioa besteengan? Zilegitasunez batzutan bai jolas moduan, baina nik uste dut oso ederra dela desio horiek laguntze babestea edo leku bat ematea desio horiek. Askotan ez dela gauza askori behar, askotan bakarrik hasi gaitezke espazio batetik, ez? Osea, utero bat izan daiteken espazio batetik, ez daukana ordutegirik, hori eske txikikeriak dira, baina nahi esaten diatenan ez, herritarrek parte hartzen dute ja, asteartetan 5-7 zazpita, zazpitati 8, eta, esan nahi oso erreski, antolaketan aritzen den jendea, mugatu dezakela bai ordutegia eta bai espazioa gauzena, eta adibidez espazio gutxatu ustea, ez? Desio horiek gara daitezen modu autonomo batean, eta horiek elikatu zergatik ez, errespetatu, ez? Jendearen desioak eta nun egon nahi duen. Eta gero, hortik beste zerbait jaioko bada, horren evoluzio horren edo zabaltze horren laguntzea ezakit. Eta frakasorako espiritua izatea ere, batzutan dena egiten duzu eta ez ateratzen, Eta, hola da, edo gazte horiek bihar ja beste goza batean egongo dira, eta esan nahi dut, ezagutze ditut ere erakundeak non ariketa saiakera bat egin dute, eta ez dugut erantzuten. Ja, karo, denbora behar da, prozesu oso luzeak, ezakit, entzumen aktiboa hori da, egotea, zer behar duten, hortxe. Gaina oso lotua gaude gaur egun pentsatzen dugu sare sozialekin edo guri askotan, udaletik esaten digute, biali dugu sare sozial guztitara, biali dugu newsletterra, jarri ditugu kartelak, eta jendea apuntatzen ikastarontara, eta ez duzu, ze gauza, ez? Zerbait ez duzu ukitu, ez da iritsi. Ez dira etorri, baina ikasi dugu, edo zerbait pintzat, gero lehen esaten genuena, beti gaudelako zenbaki begira ez daki zer modu kuantifikatzen oso modu zurrunean bezala, eta beste balio batzuk, beste energia batzuk, beste, nik uste, kapitala edo beste leku batetan dagoela ere. Orduan, jakin behar dugu hori ere baloratzen, edo ez dakit, eta lehen ziona Germanek ere, gauza hauek oso ahulak dira batzuetan, eta ari finak dira. Eta batzuetan hartzen dute kriston gorputza, gero agortzen dira, baina utzi behar zai ere. Osea, krisia normala utzi gauzai hiltzen, eta jaiotzen berriro, eta ez dakit, pixkate, zaila da, zure kudaketa planean urtero ez duzu izango bloke bat, kriston ez dakit zer, beti mango izuna emaitza hon, baina jakin behar da, epe luzera begirako, ez dakit, jarrera edo apostu hori egiten, eta ez dakit, eta relajatu pixkat, osea, relajatu, gozatu, gauzak ez dira ertetzen, bai, ez dakit,
baina Bueno, ez dira ateratzen, edo ez atera gu espero genuena, ez? Ze baita produktibitate horren ritmo horrek pues, markatzen gaitu, eta nola atera hortik, ez? Zaila dela badakit, baina harremana egon bada, hartu emana egon da. Hortaz, zerbait egon da. Bueno, igual bafleak hor daude eskin ematean, baina ezagutu zaituzte, badakite nolakoa zaren, ez? Eta igual urrengo baterako dena errazagoa da, edo ez. Markatu, gero instituzioan bertan barruan baita ere, ez dio guztien, markatu. Ez, hor baita ere gertatzen dira instituzioetan, igual orain egia instituzio kulturala eta irudikatzen dugu museo bat, edo kultursail bat, baina ze gertatzen da beste herri batean dauden beste nola esaten da, beste instituzio txiki gehiagorekin, esan nahi honekin, herritar batek. Esan nahi, hor ere kondizionatzen ari gera, zuk dantzai nahi badezu, kulturzentro batean egin behar dezula. Zer gertatzen da nahi badezu sukaldaritza edo dantza eta zeramika. Osa, gure herrian zailtasun handia ditugu sailen artean. Osa, zuk ja gainditzen badezu kulturari dagokion eremua, topatzen zea beste egitura konplexu batzukin baita ere, eta askotan harrigarria da, nola elkarrizketa falta den, edo bakoitza bere idiosinkrasia daukan, eta hor ere, badago zer. Bueno, ari zarete nik meloiak irekitzen ditu dela esan duzue, baina zuek ere ez zarete atzean geratzen. Hor, hizketan ari gara gauza pila baten inguruan, baina nik uste hitz egiten ari garenaren atzean dagoela nolabaiteko ardura bat gizartearekin nola konektatu, ez? Edo nola egiten dugun horren eragina eraman gizartera eta bertan interesa sortu, ez? Gurekin batera edo gure ekimenen baitan parte hartze hori edo parte izate hori posible egin ahal izateko, ez? Eta hor nik uste, edo ez duzue uste, galdera moduan botata, hor nolabaiteko kultur sektore hau osatzen dugunon guztion berrera ikitze bat egon beharko lukela edo nolabait berrikasketa bat esan nahi dut. Orain arte instituzioetatik ari gara lanean guk pentsatzen ditugun edo guk programatzen ditugun edo guk garatzen ditugun proiektuak aurrera ateraz eta askotan entzute hori egin gabe, ez? Oso ez duzue uste gure sektore barruan gauden agente desberdinak, arlo publikotik, pribatutik eta bar, sorkuntzatik, egitura formaletatik eta ez formaletatik, pixkat ez ote gara oso endogamikoak eta gure diskurtsoa edo gure hitz egiteko era hori gizarteak edo gure sektoretik kanpo dagoen jendeak ez du ulertzen. Eta gure erantzukizun bat ere bada hori ulertaraztea edo guk daukagun mezu hori eramatea. Ez ote da hori gure erronketako bat orain. Ze saiakerak egiten ari gara eta nik uste denok egiten dugun zerbait dela egunero, egiten dugun horren interesa edo balioan jartzen saiatzen gara, baina gero ez gara heltzen, edo ez dugu konektatzen, edo ez dute beraiek gurearekin konektatzen, ez? Eta ez da, ez dugulako gogorik hori horrela izan dadin, edo ez dugulako entzun nahi edo ikusi nahi, ez? Baina nola apurtzen ditugu eguneroko dinamikak eragin hori izateko? Nik eman dut. Ez, hitz egiteko moduetan ari gara gu, zuek, bialdekotasun bategatik, ez da? Kontua da, eta galdetzen dugu, nahi aldute gurean parte hartzea eta bar, kontua sentitu behar dutela euren, edo batera gaude. Ez? Norberak bere sentitzen duenean, egiten du, zaintzen du, aldatzen du, edo zerbait egiten du. Baina horregatik niolen parte hartzetik parte izaterako hori, ez? Moduren bat egin behar dela norbere sentitzeko.
nik ere hitz egiten dute, gu eta zuek, eta erabiltzen ditugu zera beti, baina esan nahi duana da hori da, sentitu behar dela norberaren zerbait bezala, hor dago nik uste, eta horretarako berak edo izan behar du bai sortzaileak erretara berentzait, gerturatzen den horrek izan behar du erabakitzeko modua, izan behar du, ez? Ze bestela dena inposatu edo ezarria baldin bada, margen gutxi hor berarena sentitzeko. Hor dago eragite mailak, erabakitze mailak malgutu behar dira, beraik izateko sentitzeko, nire ere bada, aldatu dezaket, etorri naiteke ona, eta hemen planteatu ez dakiz zer, hau aldatu ez dakiz zer. Ez da erraza, baina hori, norbere sentitze hori. Total, eta igual baino korritzen zait, igual feminismotik datorren pentsamendu bat, askotan, zesaten da, ez? Ardezatela lekua, ez arditzatela plazak, emakumeak arditzatela tokiak, ez? Eta gogoeta oso interesantea da, pauso bat atzera ematearena ere, esan nahi dut kultura egituretatik ere nahi gabe oso txertatu ditugu, lehen aipatu ditugun transversalki, gizarte bezala dauzkagun eredu kapitalista, patriarkalak eta arrazari begira erekoak, belaunaldien arteko, pentsa, ez ote da batzutan, erretiratzea, esan nahi dut isiltzea soluzioa. Esan nahi dut, badibidez, jolas moduan, askotan olako interbentzioetan lagun bate beti proposatzen du, antzarketa gero igual komentatzen dugunean, gizonezkoak zaretenak, mesedez, ez interbenitu lehenengo, emakume arrazializatuak gero, jartzen duzu, eta esan azkeneko hitz egiten duzute gizon txuriak, bai? Gizon arrazadun edo beste zeabatekoa gizona bada, aurretik, egiten duzu eskala bat, provokazio batzuk esan dezuna. Provokazio bada esatea aktiboki isilduengo naiz, aktiboki espazio utziko dut nire iritzia edo nire antolakuntza egin gabe, por ejemplo. Hori izango zeneko radikala, ez? Tori espazio bat, tori giltzak, esan duzun bezala, eta espresatu. Hori gero, konfiantzarik eta handia da, baina adibidez. Eratu naiz horrekin pentsatzen. Ze plazara esan duzunean, pentsatu dut nik, eta zergatik igual emakumeak beste toki batean daude, zergatik plazara eraman behar ditugun baita, ez? Bai, baina esan nahi dute, zergatik ez etxean gertatzen dena entzun, ez? Nola egin dezakegu hori, ez? Eta ez, ez zatozte ona, eta hemen zaudetenean entzungo dugu, baizik eta, beste toki batzutan gertatzen ari diren gauzak ere entzutea, ez? Nola bait. Eta uharten, 6 urte hauek pasatu ondoren, orain zuzendaritza proiektu berri bat dugu eta mediazioan oinarria duena, eta horretan datza pixka bat, ez beraiek gurekin parte hartzea, baizik eta non elkartu gaitezken. Hau da, uharten badago bizitza kulturala izugarria. Zakitzen bat kolektibo daude, ez direla 20 edo, dantzak, jotak denetarik dago. Beraz, gertatzen ari da zerbait, ez? Ez dezagun itxoin 20 horiek gurekin zerbait parte hartzea baizik, eta guazen, ez? Guazen antzerki klasetara adibidez, uhartera, guazen haiekin parte hartzera eta gu izatera, ez? Ze momentu horretan izango gara gu, esan nahi dut, bestea ez da gertatuko. Eske segurazki ez da gertatuko, ez? Beraiek gure ekitaldi guztietara, ez? Pozpozik etortzea. Guazen lehenengo, ez? Bat izatera non, ja existitzen den toki batean, ez? Ez dakit zerbait esan nahi duzuen, bestela, igual zuen txanda da. Postita banatu beharko ditugu, ez dela. Bai. Ekaixo.
Bueno, lehenik eta bain eskerrik asko, hausnarketa guztiengatik. Ez nuen zer galdetu nahi, eta bakarrik eskerrak eman nahi dizkizuen, ze nire kasuan adibidez museo baten lan egiten dut, baina baita sortzailea naiz musika inguruan. Eta askotan sentitu naiz, artista bezala, katearen azkeneko zifra, ez? Eta, bueno, igual ampliak, igual apopenerosita gelitzen baldin badia horreri inoiok erabili gabe, orain igual ez dituzte erabiliko, baina erabiliko dituzte, noizbait. Eta hori, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri. Igual apopetik erosi genituen, botea jarrita. Osa, amplia dena, ez genituen. Horan, ez gauza, ariketa txikia dira, baina hori da. Azken finean, partekatzea eta zugu esan duzu, birpentsatu beharko gara, deseraiki beharko gara, noski, bakoitza bere lekutik, begiratu ingurura, nor garen zer egiten dugun, betiko kafetegira joan beharren beste batera joan, ez? Baditugulako ohitura batzuk egunero, denok lantaldean ere, zergaitik ez gaur beste modu batean egiten dugu, edo bizkotxo bat egiten dugu, eta bagoaz ez dakit noren gara. Ez dakit, baina norbera bere ingurua, hori oso modu situatuan edo kokatuan, Zesarri kotxe hartzen dugu, parkinan sartu, irten hormigoi zera horretara, noa berriro ez daki segurati dagoen. Ordan, nik uste keinu txikitatik hasi eta ikusi etxean bertan nola eragin genezaken elkar, egitura horiek nola pixka lehundu, nola malgutu, eta balioa beste leku batzuetan jarri, eta ez dakit. Gimnasia bada. Bai, patu duna baita ere Germanek lehen, edo, eta bentsa izaten aizeana, ez? Eraikuntza honen esperimentazio maila, ez? Oso esperimentala den esperientzi bezala bizi dadin bai instituzioetatik eta bai herrigintzatik, etengabeko aldaketan eta frogan dagoen zerbait, baina ez dadin gelditu aurreko mendeetako estrukturetan. 21. mendean sartu gara aspaldi eta beste zerbait eskatzen du gizarteak, ez da zu diozun hori idea txiki bada, esan, normalean honea behiratzen baduzu, pixka begiratu hona, tal ekual, puntu hori edukitzea. Egia da, erakunde publikoetatik datorren mezua beste nolabaitekoa dela guztiz, hori ere egia da, eta konstiente izan behar gara, nik uste dut hori aldatzean datzala, baina justo kontrakoa da, bermeak nahi dituzte, guztietarako bermeak eta segurtasuna, eta diru publikoa esaidazun nola banatuko duzun, ze kriterioekin, eta kriterioek izan behar dira kuantitatiboak eta ez kualitatiboak, ze kualitatiboak, kontuz, nik uste dut hor badugula lehia handia benetan, eta objektibotasunarekin daukagun gaixotasun hau begiratu beharko dugula, konstelatu edo ezak zer egin behar den, baina arazo bat, arazo potolo bat, geroz eta gehiago orain dela gutxi epaimai batean egon naiz, eta epaimaikideok erabaki behar genuen puntuazioa 20 puntu edo izango ziren egunetik. Beste guzti erabakita zagoen ja. Orduan, bueno. Eta agian hori... Ez negatiba, bukatzeko hau, baina... Bueno, ni beste puntu negatiba bat, esan beharren gu ere bagaudela krisian, guk ere ez dakigula datozen belaunaldikin nola egin, ez dakit, ez dela dena arroxa eta egunero eraikitzen da, eta agian sarri Europatik eta azken aldean datozen transizio digitala eta transizio hietan beste transizio bat jarri beharko genukela, ez? Saldu dizkigutelako hiru eslogan edo, eta hain justu ez datoz, justu bide hauetatik, ez? Gehiago datoz beste bide batzuetatik, eta beste zurruntasun, eta berme, eta oso ertz zorrotza dituzten batzuetatik, eta nik uste beste transizio bat egin beharko genukela, ez? Den kontzeptu bat vulnerabilitatea da, bai aurreko aurkezpenean eta bai hemen, ez? Askotan hauskorra zarela edo zuk ere ez dakizula onartzea bakarrik askotan erikitzen du elkarrizketa bat, bikotean ere, ez? Zu instituzio gogor eta dena dakitun bat baldin bazera oso zaila da dialogoa, baina denek onartzen badegu ez dakigula oso ondo nagoa zen, ez? Uste errekarreztuko lukela. Bai, eta hori da, hau da, egingo dugu batera zerbait edo sortzen da, nola egingo dugu? Beraiek ere, edo denen artean erabaki daiteke, edo gutxienik mai gainean jarri, ez harritako programa bat izan edo ez. Horren pixkat hortik hasita,
harremanetan bezala, batera eraikitzea, ez. Eta azkenik horre desberdintasun handia, esan duzun moduan, alde publikotik edo pribatutik egiten denean, ez? Eta alde publiko horrek dituen baldintza bete behar guzti horiek, ez? Nola beste leku batera eraman harreman horiek sortu ahal izateko, askotan ez da posible olako beste aldean egiten diren moduko prozesuak hori alde publikotik bideratzea edo erraztea, ez? Nik hor azken idea bezala botako nuke hori eraldaketa baten aurrean gaudela, kultur eragileok edo kultur munduan mugitzen garen guztiok, zaila daukagula, oso zaila izango dela mundua dagoen moduan egonda eta dauden interesak egonda eta kultura dagoen lekuan egonda, baina gure esku dagoela uste dut, esan nahi dut, guk hasi behar dugun eraldaketa bat da eta gure eskuetan dagoen zerbait da. Beti ezin dugu egon beste aldera begira eta bestei erantzukizuna botatzen, ez? Eta hor egin dezagun eta bakoitzak bere gaitasun esparru horretan egin dezala egin beharrekoa harreman horiek bermatu ahal izateko eta harreman horietatik etekin handiena jaso ahal izateko. Eta ez hori bakarrik, baizik eta gizartearen eraldaketa horretan ere izan dezan eragina horrek, guk egiten dugun horrek. Ze bestela, futbola, mundiala eta gauza horiek izango dute kristolako jartzuna eta interesa, eta egunerokotasunean egiten ditugun gauzak ez dute bere lekurik izango, ez? Ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, zuek ere ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, eta bestela hemen uzten dugu.